Iritsi dira asteko momentu honenak. Nola, Lore? Zer iruditzen zaizue? Aspaldi ez digute galdetu ba. Zuek ere, ikasi. Babixatu lehenago. Bale. Baina gokotxu zaudete edo zer? Makal. Ei, ez esan hori. Idazkari bat, Bai? Hitler, ez. Roberto. Que no? Bai? No, ez. Bai ez, Roberto. Bai? Mosko. Hildako bat eta beritzaia. Kroketak. Krokret. Krupierra. Aur horrek badu. Diarrea. Oso ondo pasatzen dugu eta. Korroska da. Ez dugu entzungo, benetan? Osa, nazka bat emoten nost. Bat korroska bat. Niri nazka bat ematen dit, galdera egin eta ez jartzea, korroska da. Baina badakizue zer den horrena? Siesta. Hola, zaletasun handizena dako zune. Gaur egun siesta. Ez nuen hori esan behar, baina arrazoia du Gregoriok. Eta baldakizue zergatik. Oso maitagarria naiz. Zalantzare gabe. Hori da, hurrengo astean gaiago. Segurako plana daukagu, ja.